sale guzti horren aurretik sufritzen pasatzea eta animo horre jasotzea oso berezia izaten da. Em, Gaur, Mikel Bizkarrarekin gaude, Euskaltel Euskadiko txirrindularia, eta beste sei taldekide Euskaldunekin batera, Pirilaren 6-tik 11 prest dago Euskal Herriko itzulian espektakulo emateko. Eta, bueno, Mikel, ez dakit, gogoak ja astelena danako porretan, baina zuek egunak zenbatzen astelena heltzeko. Bai, ez, azkenean txeko karrerie da, guretzako urteko helburu nagusiena, eta bueno, goguekaz, baina, bueno, ondino Kataluniako itzulia gogorra izen da, eta hastia lasai hartu behar da, ondo errekuperatzeko, eta astelenera, perfecto iristeko. Kataluniako vuelta izendatu duzu, honetan nahiko ondo, bueno, egon zarete ikusi izan zaizue aurrean, hainbat etapatan, posik egindako lanarekin. Bueno, azkenean beti nahi da gehiago, ez? Baina bueno, sentsazioak nahiko onak izen die, talde moduan pentsi dute ondo korridu dugula, eta uste dut itzulirako oso ondo etorriko dela bertako erritmoa. Argi dago, esan duzunez, itzulia urtero lasterketa garrantzitsuenetakoa dela. Ni dauka sentsazioa urten, bueno, ez dakite, prestatuago edo gogoa handiagoekin ikusten zaituzte dela talde osoari. Bueno, ez dakit, ez, azkenean gogoak beti hor dauz, ez? Baina, bueno, egia da, azken lasterketetan, bueno, emaitza politak lortu dugu zela, oso ondo ibili garela, eta bueno, horrek motivazio aldetik be laguntzen dau, eta horreri gehituta, etxeko lasterketa dela, gogoz bainezka iristen gara, bai. Euskaltel Euskadik, zazpi txirrindulari Euskalduneko taldea aurkeztu du, itzulirako, ez dakite, bueno, gehienak arrobitik aterata, ez dakite, bere nortasuna erakutsi nahi izan bada, talde honekin. Bueno, azkenian, bueno, ia danok be bai gara eskaldunak, ez? Bai dago jendia kanpokoa, baina, bueno, ia danok euskaldunak gara, eta bueno, bertako lasterketan, zazpirok euskaldunak izatea, bertako txirrindulariak izatea, Bai. garrantzitsua dela, pozgarria dela, eta ikusten dela, txirrindulari gazteak bat osela be bai, itzulia moduko lasterketa baten egoteko mailakin, eta lehiatzeko moduko talde bat eramango dugula uste dut. Pizka bat da nahasketa, gazteen eta veteranoen artean, agian veteranoak, hor, bultzatu behar dituzu gazteak, eta, bueno, agian referente izango zarete itzulian bezalako lasterketetan, zu bezalako veteranoak. Bueno, azkenean, bueno, esperientzia bat dekozu, ez, olako lasterketa gogor eta zai asko lehiatuta azkenean hau, eta bueno, horrek beti laguntzen dau, lasterketa bakotzan nondik norangoak jakiteko, eta bueno, betik datozen gaztei, erakusteko, ez, eurek ilusioz gainezka datoz, maila be oso ona daukate, eta orain, bueno, lasterketak nola korritzen diren, eta bertan zer gertatzen den, ikasteak gelditzen jake, eta horretan, saiatzen gara, nagusienok edo veteranoak, laguntzen eta gauzak erretzen. Bebai taldeak saleentzako, bueno, kamiseta berri bat aurkeztu dute, agian berreskuratzeko, agian osorik berreskuratu ez den kolore laranja hori errepidetan, agian berriz ikusteko duela 10 urte bezalako irudiak, ez? Bueno, azkenean, bueno, marea laranja hori egia da, bueno, turrian ez gauzela gu, eta hor ikusten zala batez be gehien, ez? Eta bataldea ez egotean, zaila dela, baina urtero notau izan dugu itzulian eta etxeko lasterketetan zaleak gurekin dauzela, Euskal Herriko zaleak lasterketak ikustera juten die, beti
bide bazterrak beteta egoten die, eta bueno, guretzako oso garrantzitsua, pozgarria, eta bueno, azkenean ba momentu horrek betirako gelditzen die, bertan sale guzti horren aurretik sufritzen pasatzea eta animo horre jasotzea oso berezia izaten da. Ibilbideari begira, bueno, etapa asko, asko, bueno, menditsuak dira, eta agian hain menditsuak ez direnak, ba, bebai amaierak, bueno, nahiko gogorrak dira, ez dakite, bueno, azken urteekin konparaturik, ba, nola ikusten duzuen, nahiko gogorra dirudi aurtengo edizioa. Bai, esango neuke nik korritu dodan itzulirik gogorrena dala, ez? Beti egon izan da esprinterako egun klaruren bat, eta bueno, aurten agian errezena basauriko hori da, baina ez da erreza izango, eta nik uste talde txikitxo bat iritsiko dela, eta beste denak bai erlojupekotik hasita eta beste amaiera denak nik uste sailkapen nagusiko jendeantzako etapak izango diela, diferentziak egingo diela eta oso itzuli gogorra preparatu dutela. Urtero bezala maila handia egongo da, ba, Del Toro, Roglic edo Seixas bezalako txirrindulariak, baina ez dakite Euskaltel Euskadik etapa batekin amestu alduen. Bueno, zaila da, ez? Badakigu azkenean zeia aukera dauz, munduko txirrendulari honenak datoz, eta lehen esan duten moduan, ba lasterketa ingo gorra izaterakoan, ba, bueno, seguruenik baia egunero ziklista berdinak egongo die etapak lehiatzen, eta sailkapen nagusikoak izango die, ez? Gu saiatuko gara, gu protagonista izaten, eta bueno, ba, gure modura zozer polita lortu aldugun, eta egunen baten ba, sorpresa eman, eta behintzat burruk horretan egon, ez? Gure aldetik dauen dana jarriko dugu, eta ea behintzat ba gertu ikusteko modua dauen. Etapa baten bat daukazue gorriz markatuta edo, bueno, pentsatuago edo guztietan gerra emateko ba prest egon behar da. Ez, guztietan, ez? Azkenean ez da erreza nahi dan egunean protagonista izatea, azkenean pelotoi erdiak baino gehiago hori nahi dau, eta ez da errez izaten, eta egunero saiatu behar da, lehen esan duten moduan etxian gauz, etxeko lasterketa da, guretzako garrantzitsuena, eta egunero ba, klasika bat izango balitz bezala lehiatu, egunero dena eman, ahalik eta emaitza honena lortzen saiatu, eta ondoren ba hurrengo egunean pentsatu, baina egunetik egunera jonda. Zuk pertsonalki helbururen bat jarri duzu zure bururen txat edo, bueno, pizka bat egunaren araberan ea nola doan ikustea. Bueno, azkenean helburuak ba, bueno, niri eta taldekoak antzekoak dira, ez? Lehen ez duten moduan alde batetik ba, protagonista izan, ahalik eta maila honena eman, ahalik eta bueno, aurren egon, ez? Taldekidei lagundu, eta saiatu ba etaparen baten burrukan egotea, ez? Jakin da oso zaila dela eta normalena ba ia beti berdinak etapen lehian egotea izango dela, baina bueno, saiatu eta ea egunetik egunera ba ondo errekuperatzen dugun eta egunero burruko horretan egon garen. Lehen aipatu duzu, baz, txekosaleen ondoan lasterka egitea baz zer den, zuk hainbat ediziotan egon zara itxulian, ez dakit zer daukan hain berezia lasterketa honek, eta, bueno, zer sentiarazten dizu zuri itxuliak. Bueno, azkenean alde batetik ba etxeko lasterketa da eta salien artean ba jende ezagun mordoa ikusten duzu. Bestetik, ba bueno, uste dut lasterketa oso gutxitan edo ia eske nik uste hainbeste sale Euskal Herriko itzulian eta turrian ikusten dela, ez? Azkenean beste lasterketa guztietan ez dago hainbeste salerik, gainera bertako saliak txirrendulari danak ezagutzen dabe, lehenengotik azkenera animatzen dabe,
eta hori asko eskertzen da, eta nik uste ba horrek bai guretzako eta bai ziklista denentzat Euskal Herriko itzulia berezia egiten dabiela, eta kanpotarrek bertan egotia nahi izaten dabiela. Eta zuke momenturen bat horrela berezia edo, bueno, markatuta daukazu zure itzulian izandako partaidetxetan. Bueno, batez beti isua edo krabelingo igoera izaten da nik uste bereziena, ez? Aurten ostirala izango da eta bueno, bastakite hainbeste jende egoteko aukera egongo da, baina azken urteetan beti larun bata izaten zen, eta pasillo horretatik pasatzea, denak naranjas jantzita, eta bueno, mundu guztia norberari animatzen egotea oso berezia izaten zen, eta betirako gelditzen den momentua izaten da, ez? Isuako pasillo hori berriro bertatik pasatzeko gogoekin gauz. Eta, bueno, edo zer eskatu halko bazenu, bueno, zerekin amesten duzu edizio honetan, zu pertsonalki eta talde bezala. Bueno, nik uste etapa bat irabaztea izango zala gure ametsa, ez? Oso zaila izango da, eta lehen esan duten moduan badakigu pila bat kostako dela, baina nik uste hori izango zala guretzako ametxik horera. Eta maitzeko pizka bat, bueno, nahiko ondo hasi duzue denboraldia, ez dakite, bueno, itzulia zarakoia pentsatzen duzuen beste helburu batzuetan, edo zein helburu jartzen ditu taldeak denboraldi honetarako. Nik uste ondo hasi garela eta bide hori jarraitzea, ez? Lasterketa bakoitza helburu bat da, lasterketa bakoitzean ahalik eta maila onena eta emaitza onenak lortzea, eta horrekin urte polit bat egitea, ez? Badakigu lehen esan duten moduan itzulia dela urteko helburu nagusiena, baina bueno, beste lasterketa danak be oso garrantzitsuak dira, eta horretan gabiz, eta bueno, uste orain arte ondo doala, eta horrela jarraitze izango dela urteko helburu nagusina. Ba, oso ondo, espero dute apirilean 6-tik 11-ra, ba, bueno, taldeak argi dago dena emango duela, eta espero dut, ba, borobildu ahal izatea etapa garaipen batekin. Bale, eskerrik asko zuri. Zuri,